Martin Bertso, bazkariak, bazkari. Pupu eta Lore, gose dira. Pupu eta Loreren sabelak, bazkari eske hasi dira. Sabelak jira eta bira, Dio Marimototxek. Pupu eta Lore gose dira. Porrotxek. Hau ikusirik, Martin Bertsori ideia bat okurritu zaio. Goazen baserrira! Baserrian daudela, aitzurra hartu eta lurra iraultzen hasi da. Gogoz ari da Martin Bertso. Eta hala dio, Eman lurrari buelta, azpian altxorrak daude eta. Lurrazpian bizi diren animali txiki asko aurkitu ditu. Zizareak, euntzangoak, bareak, denetarik. Behin lurra prest duela, landatzen hasi da Martin Bertso. guk landatu eta denborak aldatu. Egia, denbora pasa ahala, landatutakoa loratzen hasten da eta. Hazi ezberdinak ekarri ditu Martin Bertsok ere. Haiek erein egin behar ditu. Erein! Eta beste behin, dio Porrotxek. Baserrian badira lan gehiago ere, eta hoien artean dago zuhaitza kimatzearena. Martin Berrek guraitzak hartu ditu, kimatzeko guraitzak. Txas! Marimototxek ere kimatu nahi ditu zuhaitzak. Kimatu! Txas! Eta Porrotxek atzetik kilikak eginez. Eta kelematu! Baserrian jasotako uztarekin janari bikaina prestatu du Martin Bertsok. Eta hala esaten die lagunei. Baserrira etortzen da, lanera! Eta janera! Erantzuten diote Marimototxek eta Porrotxek.